Bien. Dadas las votaciones, los resultados que arrojan sería presidencia de la Cámara, Juntas Generales de Vizcaya, doña Ana Otadui Viteri, vicepresidenta primera, doña Begoña Gil Llanos, vicepresidenta segunda, doña Idoia Buruaga Bárcena, secretario primero, Janeire Urquieta, y secretario segundo, don Ricardo Vaquero. Muchas gracias a todos ustedes por su colaboración. A continuación, y acabado nuestro trabajo, hasta aquí la mesa provisional. Muchas gracias. Lehenengo eta behin, jarduneko ahaldun nagusi jaunari jakinarazi egiten dotzat, Bizkaiko Batzar Nagusiak eratuta dagozala, eta horrela aldarrikatu egiten dut gure araudiaren 7. artikula jarraituz. Bueno, lagunok, bihotzez aitortu behar dotzuet, egun hau beste behin ere oso berezia dala niretako eta oso zoriontsua dala gaurkoa bebai, eta egia esan aitortu behar dut inoz baino ardura handizagoa sentidu egiten dodala, kargurako beste behin ere izendatu egin nauzuelako. Eta gaurkoan bebai, pilatu egiten jataz, ohorea, eskerrona eta erantzukizun handia. Eta eskerrona, oba ez, Bizkaiko Batzar Nagusietako presidenta izan adin, nigan konfiantza jarri dozuen pertsona guzti-guzti hori. Eskerrik zintxoenak nire alderdiari, Eusko Alderdi Jeltzaleari. Hemen ordezkatuta, Bizkaiko presidentaren bitartez, Itxaso Atutxa Andrea, eskerrik asko beste behin ere, nigan jarritako uste honagatik. Eskerrik asko zuen babesagaz, ohore hau posible egin duzuen bizkaitar guzti hori. Eskerrik asko nola ez, etxekoei, eta eskerra bebai eman gura dodaz nire mahaikide guztien izenean, ziur nago nigaz bat etorriko zariela esaten dodanean, iragan handia daukan parlamentu honetako kide izatea ohore handia dala bizkaitar guztiontzat. Ni sinistuta nago bertan gauzen guztiok helburu bera dakagula, hau da, egunetik egunera Bizkaia hobea eraikitzea eta horren alde lan egitea eskatzen dutzuet, horretarako hautatuak izan garelako. Argi dago, desberdintasun ideologiko eta politiko handiak dagozala, desberdintasun politiko eta ideologiko handiak dagozala, berton ordezkaritza lortu daben alderdi politikoen artean, anizkotasuna ezaugarria dauen Bizkaiaren erakuslea gara, eta guztion artean lortu daigun, eztabaida antzuak baztertu eta herritarren mesederako akordioak erdiestea. Hoize da azken finean politikaren adierazpenik nagusiena, akordioa eta desberdinen arteko adostasuna lortzea. Berbaren etxea dan parlamentu honetan guztion presidenta izatea da nire helburua, bai batzarkide guztiona eta baita ere bizkaitar guztiona. Ea lortzen dodan gehiagotan asmatzea utz egitea baino. Eta guztion laguntza eskatzen dotzuet, aurreko agintaldietan be landuz joan garen helburu bi erdiesteko. Bizkaiko Batzar Nagusiak ezagutzera ematea eta
emakumen eta gizonen benetako bardintasunaren alde lan egitea. Bizi-bizirik dagoen parlamenturik eta historikoenaren parte gara, eta gure erakundeak egiten dauen lan guztiaren berri helarazi nahi diegu herritar guztiei. Ezagutzen ez denari, nekez aitortu alt jakolako daukan balioa, eta horretan ahalegin osoa jarriko dut. Eta emakumen eta gizonen arteko bardintasunaren aldeko burrukan bide luzea egin dugu, baina agerikoa da ondinoko asko eta asko geratzen jakula egiteko. Bardintasunak guztiok behar gaitu, eta Bizkaiko batzar nagusiok ere gure ekarpena egin nahi dugu. Lagunok, bihar San Juan bezpera dugu, eta Bizkaiko herri eta auzoetan piztuko ditugun San Juan zuen inguruan, berriro be entzungo dira gure hortuen oparotasunaren aldeko kantuak eta. Gaur estrinaten dugun agintaldiak be, usta oparoa eman daiala Bizkaitar guztion mesedetan. Alan izan dadila.